Euria, hotza eta azken minutuan, azken jokaldian galdutako 2 puntu. Etzen partida erosoa izan Realarentzat eta alaxe erakusten du azkeneko markagailuak, baina altxorra esku artean zeukalaia da joan egin zitzaion eta geratu zaigun sentsazioa ez da oso ona, Markel. Bai, nik uste gol bat jasotzia azkenengo minutuan beti gogorra dela. Gisa da ez dela lehenengo aldia denboraldi honetan, gainera itxera postutan edo bertatik gertu dagoen talde baten kontra beste behin ere. Baina, bueno, Realak Europako postu gorenetara gerturatzeko lehenengo aukera hau galdu du, eta gaina ikusita gure zuzeneko aurkariek ez dutela emaitzon bat lortu. Bai, pixka bat Oviedioren partidaren antzekoa izan zen, ez? Bai. Lehenengo zatian heldu ziren 4 gol horiek, baina Oviedioren partidaren antza izan zuen pixka bat, ze atzean akatxelarriak egin zituen Realak, gero aurrean ikusi zen Realak erasoan mina egiteko ahalmen handia daukala, baina hala ere, zuk esan duzuna, gaurko emaitzak ikusita batez ere Celta galdu egin duela eta Betisek berdin du, 5. postu edo 6. postu horretara hurbiltzeko, are gehiago hurbiltzeko aukera bikaina zen eta azkeneko minutuan joan egin zitzaion Realari. Baina bueno, ikusiko dugu koparen ostean nola bueltatzen den taldea ligara. Bai, horren beste taldek maitzon bat ez lortzeak zer eragin du? Trena geroz eta luziagoa izatea, ez? Momentu honetan ikuste sekulako overbookina da Europako postuietan. Eta, azkenean partidak guztiak dira garrantzitsuak, baina final, denboraldian amarillerako partida hauek guztiak final bat dira, eta Realak puntu hauek lortzia bekokien artean izan beharko du. Nahi badozu, final aurretik izan dugun azkenengo partida, nik uste batzuentzat agian partida hau, edo behintzat finala naiz eta uneko unian ez, baina buruan baten batek bazuela, eta agian nik uste azkenengo minututan batez ere horixe izan dela igual, ez dakit, emaitzarengan eragin bat izan duen gauzetako bat. Realak ez zuen jakin partida isten eta zuk esan duzu moduan ez dakigu buruan final hori izango zuten edo ez, baina ez zituen jokatu azkeneko minutuak jokatu behar zituen moduan eta hori azkeneko berdinketa horretan ikusten da. 11kora joaten bagara, nik aldaketa gehiago espero nituen eta Mataratzok ez zuen horrela egin. Egia esan 8-9 jokalari titular ikusi genituen atzo 11koan, Azteko atean Remiro jarri zuen, ez dakigu nork jokatuko duen finala oraindik, baina kaskanteko atezaina ikusi genuen berriz ere 11koan, eta defentsan John Martin ez egoela eta Aritz izan zen titularra lehenengo aldiz Mataratzorekin. Bai, eta ikusi genuen lehenengo aldiz, ez dakit azkenengo aldia noiz izan zen, baina Braiz eta Susitz batera jokatzen lehenengo 11koan. Askotan aipatu dugu bata besteren gandik jokatzen duala, ez diela bisak nik uste osagarriak, eta ikusi genuen Marinek okupatzen duan eskuineko gal horretako postuan, Marine esaten dute Barrene eta Gedez batera jokatzen ez daudenean, benetan oso ondo jokatu zuela Susitzek eta paperron bat jokatu zuela. Ohituta dago, behintzat profil hori ikusitan ikuste ondo datorkiola eskuineko gal hori, batez ere ikusita area kanpotik duen jaurtik eta hori, eta aurrian, aspaldiko partez, Barrene eta Horri Oskarson, Oiartzabal eta Gedez, bankioan geratu zian, eta nik uste Mataratzorentzat ordezka ezinak diren 2 jokalari bakarrak direla, eta gian horregatik ez zuten lehenengo zatian behintzat jokatu. Nik uste nahiko argi utzi zuela horrekin, gainera esan da Gedeseko sonekatuta amaitu zuela Levanteren aurkako partida eta Oiartzabal ez dagoela 100%, logikoa ikusten dut 2 jokalari horiek aulkian hastea partidua, ez? Ikusi genuen eskema aldaketa moduko bat, erronbo moduko batekin hasi zen Reala partidua, baina ikusi genuen azkar batean eskema hori aldatzen joaten zela, ez? Zuke aipatu duzu moduan, Susitz eskumin aldera jauste zen, eta nik uste dut profil hori ondo datorkiola, ze eskertia izan da barruruntz bezala egiten du, eta goleko jaurtiketan adibidez, eskuminatik hastea ondo etortze zaio, eta beste guztiak teorikoki titularrak direnak, ez? Turrientes, Soler, Sergio Gómez ere ikusi genuen, eta Sergio Gómezek ez du izan deskantxurik. Nik uste dut talde nahiko ezaguna ikusi genuela, eta hori lehenengo minutuak nahiko kaskarrak
izan zirela eta taldea ez dela ondo sartu partidura. Eta badakizu zer etzan izan ezaguna, Realak beste hutsegite bat egita, eta batez, kasu honetan bi izan zian, eta bi gol oparitzia. Benetan ikuste argazki horretan bikoitza dela, Realak, bai gure, bueno, kasu batian txaletatzar, beste batian ustot dela Turrientes, eta bi kasuetan Remirok, ez dakite nola egoera horri horri aurre egin, eta azkenean ikusten dugu ze bi gol tonto jasotzen dituan Realak. Aipatzen genuen, eta azte honetan izan dugun datu horretan ikusi da oso ondo Reala, aurkaren areara ondo iristen dela eta asko iristen dela, baina benetan, iristen dian hiru jokaldietan, hiruretan gola jasotzen badu Realak, benetan oso zail izango du, eta ez dut ez naiz kopasari, gainontzeko partiazari naiz. Ze benetan, nik uste gure atzeko lineak erakusten duan sendotasuna, benetan ez dela existitzen, eta nik uste batez ere aldi horretan seriotasun pixkat eta ez dakit gogorra ibili behar da Reala. 48 gol jaso ditu Realak oraingo denboraldian, azken urteetako markarik txarrena, eta ez da soilik akatsa bera, baizik eta partidura horrela sartzea, ez? Tentsio falta horrekin, komunikazio falta esango nuke ere, lehenengo golean adibidez, Realaren eskuine galetik heltzen da gol hori, eta baloi hori area barrura ez dora inora, eta ikusten dugu Remiroren eta Txaletaren arteko zalantza horretan, Txaletak sarera bidaltzen duela baloia, hori ezin da gertatu, eta batez ere kontuan izan da, aurretik gertatutakoa dela, ez? Behin baino gehiagotan, Realak horrelako golak oparitu ditu, eta beko talde baten aurka batez ere ezin dira horrelako golak oparitu. Ze gero, beharrezkoa da erreakzioa, eta Realak erakutsi du erreakzio hori badaukala, baina batzuetan ez dela nahikoa 3 puntuak ateratzeko atzoko kasua den moduan. Bai, pentsa 3 gol sartzen dituela Realak, eta ez da lehenengo aldia, eta ez duela garaipena lortzen, azkenean. 3 gol etxean, gainera. Eta etxean, bai, nik uste, atezainak bi zonalde euki behar dituela kontrolatuta. Dala, ateazpia eta area txikia, eta nik uste, zonalde horretara iristen diren baloi guztiak, atezainak izan behar direla. Kasu honetan, bi gauz aldira gertatuta, nik uste eure bisek bakarri dakitela ze gertatu zen, baina bata, txaletatzarrek Remiroren gan konfiantza nahiko ez izatia eta despejatzerak orduan hutsegite hori egitea, edo bigarrengoan komunikazio falta. Eta azkenean bi gauz hauek lehenengo mailako talde batian ezin dira egon. Hortaz, ez konpondu biharreko gauza bat da, ez da ikusi egun lehenengo aldia esan. Beste alde batetik ikusi genuen oso ondo Turrientesek bere akatsari buelta emateko aukera izan zuela. Uste dute gola ez ziotela eman, naiz eta berak partida osteko elkarrizketan berantzat gola apuntatu duela hori kontatu, eta Reala beste behin erakutsi digu area ertzetik oso ondo eta gol asko jasotzen dituela. 11 gol jaso ditu sartu ditu da denbora honetan area kanpotik. Bai, area kanpotik gol gehien sartzen dituen 3. taldea da Reala, eta hori Zuzitz eta Turrientes bezalako jokalariekin, albiste ona da, ze ikusi dugu benetan hor indargune bat daukatela jokalari hauek, eta hori baliatzen baldin badakite, albiste ona Realarentzat. Nik esango nuke lehenengo zatia etzela guztiz txarra izan, Reala nagusi izan zen, baloiaren kontrola izan zuen, protagonismoa, nik uste dut Alavesen area zapaldu zuela ere pare bat alditan, baina agian ez duen nagusitasun hori aukera garbietan bihurtu, eta orduan 2 eta 2koarekin joan ginen atxeden aldira. Gero, egia da, bigarren zatiaren hasieran pixka bat eguraldi aldaketarekin erritmoa jaitsi zen, taldeak akatsak egiten hasi ziren, inpresizio ugari, eta hor partidua irekita zegoen oraindik. Irekita zegoen Kubo sartu zen momentura arte ez, Kuboren buelta izan genuen, egisa lehenengo jokaditik jada ikusi zela txisparekin bueltatu dela Japoniarra, eta berriro ere, horriren gola ikusi genuen, egisa da ez dela munduko golik politxena, baina erakutsi digu beste behin ere horrik, behar den momentuan, behar den lekuan dagoela, eta gola sartzeko aukera izan zuela, eta barrura sartu zuela. Ligan, datu bat dau, ligan, gol bat, 79 minuturo sartzen dituela, eta atera doa zen jaurtiketatik 150 barrura doala. Aurrelari top baten zifrak dira. Alde batetik datu bikaina da, ze esan nahi du,
izaten dituen aukerak sartzen dituela, edo behintzat erdia sartzen duela, baina beste alde batetik, buelta ematen badiogu datuari, esan nahi du, behar baino minutu gutxiago jokatzen dituela, baina bueno, behintzat minutu horiek aprobetsatzen ditu, ez? Eta zuk aipatu duzuna, ez da gol polita, baina horriren golak ez dira politak izaten edo landuak izaten, baizik eta behar den tokian egoten da, area txikian bada area txikian, area barruan bada area barruan, eta atzo ere, ikusi genuen, bultza egin zion baloiari eta sarera bidali zuen bakarrik, baina beste gol bat eta Realarentzat 3 puntu izan zitezkenak, azkenean puntu bakarra, baina horriren gol horrekin. Gero beste aldaketa batzuk ere egon ziren, zuk aipatu duzu moduan Kuboren lehen minutuak, Marin sartu zen ondoren, Guedes ere ikusi genuen bigarren zatian, baina Reala etzen horren nagusi izan bigarren zatian, eta azkeneko minutuetan nabari zen, ez? Pauso bat atzera eman, nik uste dut Soler eta Turrientes ere oxigeno faltan zeudela azken minutuetan, eta Alavesek baliatu zuen, baloiarekin aurrera egiteko, eta gero azkeneko jokaldi horretan, berdinketa jartzeko markagailuan. Azkenean aurkaria hiltzen ez dozunean eta gole itxiko aukera ematen dozunean, azkenean ez dute barkatzen, ez? Lehenengo maila da, Oviederen kontra berdina gertatu zen azkenengo minutuetan, eta nik uste, zehose esateagatik Realari hori falta izan zaiola azkenengo partidatan, ez? Partidan zeharreko eromen hori, modua atera esateko, azkenengo minututara ere iristen dala, eta azkenian, batzutan, baloiarekin defendatzea ere ez dator gaizki, eta ikusita minutu gitxi falta dirala, are gehiago, ez? Gisa da, hori, kantzantzioan ikuste, hor igarri zala, hor ikusi izan, eta ez Solerrek eta ez Turrik, baloi hori kanpora ateratzeko modurik ez zuten izan, eta golian amaitzu zuen, baina, buelta emandan ikuste datorren partidarako, kopako finalerako, ez dator lagaizki, azkenean ez da partida erosoa izan, eta beste behin ere Matarazzori nik uste ona izan zaiola berdinketa hau, lanian jarraitzeko eta batez ere oinak lurrian mantentzeko. Txamponaren bi aurpegiak ikusi alditugu, ez? Alde batetik, garaipena lortu izan balu, agian beste konfiantza batekin helduko zen finalera eta sentsazio hobeekin, baina txamponaren beste aurpegiak begiratuz, agian atentzio toke bat ere bai defentsari eta bai talde osoari orokorrean ez jakiteagatik partidua izten eta tentzio hori mantentzagatik 80 minututan, agian ondo datorkio larun bateko finalari begira. Ez datorkio bat ere ondo sailkapenari begira, lehen esan bezala aukera paregabea zen 5. postura hurbiltzeko eta Celta gainditzeko, baina oraindik 7 jardunaldi geratzen dira, luzea izango da eta nik uste dut oso berdinduta egongo dela amaierara arte, baina Realak aukerarekin jarraitzen du eta lasterketa horretan guztiz sartuta dago. Ez gara ari esaten azkenean garaipena ez lortzia ez dela txarrena izan, azkenean garaipena noski beti hona dela, eta, albiste hon bat esatiarren, Realak ez zuen baloi geldiz gola jaso, ez? Nik uste aurreko partidekin alderatu albiste hona dela, behintzat alde horretatik positiboki atera zan Reala naiz eta 3 gol jaso. Hurrengo partida, finaleko kopa, denok gaude desiatzen zapatu hori iristeko, lo falta nik uste nabari izango dela azkenengo gunetan, baina, esperientzia handiko jokalariak ditugu, nik uste aukerak naiz eta favorito paper hori Realak ez izan, sinisteko aukera beti dagoela, eta batez ere konfiantza izango dugula, bai Horrirekin, bai Turrekin, bai Susiskin, partida honak itxen datoz, gaztiak. Bai, konfiantza horretarako albiste hona den atzoko partidua, eta datu moduan aipatzeko, 2. gola, Turrientesen gola eta 3. gola, ez banabil gaizki, baloi geldian heltzen dira. Hau da, 3. pixka bat errebotez edo 2. jokaldiz, eta 2. Turriren gola ere uste dut motzean ateratako korner bat dela, orduan albiste hori hor dago, agian ondo datorkio Realari ere konfiantza hartzeko finalari begira, eta ea dena ondo doan, astean zehar, jokalariak berreskuratzen joateko unea da, bai Jangel, bai Gorrotxa, ikusiko dugu Zubeldia heltzen den edo ez, baina mugimenduko astea izango da eta oso tentsio duna. Bai, hemen itxarongo dugu gogoz, eta, astia moduriko nenian astera. Hori da.